Anorexia eta bulimia elikadurarekin erlazioa duten nahasmenduak dira. Anorexia duten pertsonek adibidez, normalean egiten dutena da jateari eusten diote edo jaten duten kantitatea murriztu egiten dute, modu horretan beraien gorputzua edo pisua jaisten da eta beraien gorputz idilikoa lortzen dute. Baita horrekin batera kirol asko egiten dute gorputz idiliko hori lortzeko. Pertsona hauei gertatzen dena da beraien gorputzaren edo gorputz irudia distortzionatuta dutela. Orduan, beraien gorputz idilikoa lortzeko, beraien jarrera eta portaera batzuk aldatzen dituzte, beraien objektiboa edo meta lortu ahal izateko. Bulimiaren kasuan berdina gertatzen da, pertsonek beraien gorputza distortzionatu eta izaten dute, baina kasu honetan, eta hau da anorexiarekin daukan desberdintasuna da, pertsonek ez dute jateari uzten, baizik eta igual normal jaten dute, baina momentu batzutan normala den baino gehiago jaten dute edo kantitate handiagoak jaten dituzte, eta hori egiten dutenean, beraien sentsazioak edo txarrak dira eta beraien gorputzarekin txarto sentitzen dira. Orduan, sentsazio edo emozio horik kentzeko egiten dutena da jarrera purgatiboak erabiltzen dituzte, adibidez atxamarrak ahoan sartu botaka egiketeko edo lasanteak hartu botaka egiteko, eta modu horretan gehiago jan dutena edo hoi baino gehiago jan izan dutena gorputzatik kendu egiten dute eta beraien sentimenduak edo lasaitzen dira eta hobeto sentitzen dira beraien gorputzarekin. Igual pertsona baten ama edo aita bulimia edo anorexia badauka, beraien semea anorexia edo bulimia edukitzeko aukera edo probabilitate gehiago dauka, baita ere pertsona batek beraren emozioak edo sentimenduak ez baldin baditu kontrolatzen eta gauza horiek ez baldin badira, igual pertsona batekin, psikologo batekin hitz egiten eta ez baldin bada prebentzio bat egiten, pertsona horrek baita anorexia edo bulimia izan dezake. Horretaz aparte, anorexia eta bulimia antsietatearekin, depresioaren eta baita drogen kontsumoaren eskutik joan daitezke, beraz hori ere faktore bat izan daiteke pertsona batek anorexia edo bulimia izateko. Gaur egun, bereziki sare sozialetan edo ikusten duguna da, ideal batzuk edo gorputz batzuk ez direla errealitatezkoa. Orduan gertatzen dena da pertsona batzuek hori ikusterakoan gorputz idiliko horiek lortu nahi dituzte eta gorputz, kasu honetan gorputz idiliko horiek dira oso ahulak, orduan hori lortu nahi dute. Hori lortzeko azken finean hazten edo garatzen dituzten jarrerak edo jokaerak bulimia edo anorexia bat izateari izaten bukatzen dute. Pertsona hauek emozionalki ez dute beraien emozioak ondo regulatzen, ez dakite momentu batzuetan igual haserre bat nora eraman edo igual gertatzen dena azken finean nerabezaroan, bakoitzak dauka bikote bat edo bikotearekin mozterakoan edo emozioak, sortzen diren emozioak ez dakite nola eraman, zer egin, eta azken finean jarrebara batzuk hartzen dituzte. Hartu dezaketen jarrerak zeintzuk dira, igual familiarekin edo lagunerekin jateari uzten diote, horrela ez lagunek, ez familiak ezin dute kontrolatzen edo ez dute kontrolatzen zer jaten duten, zer ez, momentu batzuetan edo bakoitzean ze
janari mota jaten duten edo ez, baita kirol asko egiten dituzte, ohi baino gehiago, igual normalean pertsona batek kirola egin dezake, baina pertsona hauek anorexia edo bulimia daukatenean, bereziki anorexian egiten dutena da, ohi baino gehiago kirola egin. Eta gainera, kirol potenteak egiten dituzte, beraien gorputz idiliko hori lortu ahal izateko. Baita askotan igual ikus dezakegu pertsona arropa handiekin, arropa handiak erabiltzen baldin badituzte, ez dakigu nola dagoen pertsona horren gorputza arropa horien barrutik. Orduan, kasu horietan pertsona bulimia anorexia duela detektatzea, azkenean zailagoa izaten da. Baita igual ikus dezakeguna da bulimia duten pertsonetan botaka egiteko atzamarrak sartzen badituzte hauan, ja askotan egiten baldin badute atzaskalak horiak agertzen dira. Orduan hori ere antzeman daiteke. Nesketan gertatzen dena da, ez dutela hilerokorik izaten, ja gaixotasuna aurrera joaten denean, hori gertatzen da, baita ere ilea jausten da. Orduan horiek dira sintoma batzuk edo faktore batzuk ikusi ditzakegunak, eta ja gauza batzuk edo faktoreak antzeman dezakegu. Azkenean, gaixotasun hauek fisikoki azkenean lortzen dutena da asko ahultzea, ez dute indarrik, orduan azken finean ingresoa egin behar da, ingreso horretan profesional askorekin lan egiten dute, bereziki pisua hartzeko, beraien bizitza kalte ikusten da, eta gero psikologikoki ere lan egiten da, lortzen dena mantentzeko, azken finean medikuak edo erizainak lan egiten baldin badute pisua lortzeko, baina arlo psikologikoa ez baldin bada lantzen, ez dugu ezer lortuko. Orduan oso garrantzitsua da, kasu hauetan, arlo multidisziplinar baten lan egitea eta talde horren komunikazioa ere oso garrantzitsua da pazientea edo pertsona hobetzeko eta hobekuntza hori mantentzeko. Azken finean, igual familia edo lagunek ikusi dezakeguna da pertsonaren jarrera edo portaera aldatzen dela. Lehen komentatu dudan moduan eta sintomen inguruan ere pertsona igual baztertu egiten da, ja ez da bere lagunekin ateratzen, ez du edari alkoholikorik edaten adibidez, edo ez da beraien lagunekin afaltzera joaten, edo bere familiarekin ere ez du bazkaltzen. Orduan, jarrera horiek edo portaera horiek familia zein lagunek detektatu dezakete, eta baita ere kirola egitea edo kirola gero eta gehiago egitea ere detektatu dezakete. Modu horretan, gauza hauek detektatzen baldin badituzte, pertsonari lagundu aldiote. Egia esan, anorexia eta bulimia oso antzekoak dira, definizioa ikusterakoan ere ikusten dugu oso antzekoak direla, baina bai diagnostiko diferentzial egiteko psikologia arloan adibidez test desberdinak aurki ditzakegu, non pertsonaren beharrak baita emozioak edo ikertzen diren, aztertzen diren, eta informazio horiekin baita ere pazientearekin elkarrizketa izaten dugu, baita familiarekin elkarrizketa edo lagunekin azken finean ikuspuntu desberdinak izateko, eta informazio horrekin batera egiten dena da psikologian dauzkagu liburu desberdinak kriterio desberdinekin, eta ikusten dena da kriterioak kriterioen artean dauden edo ez. Familia edo pazienteak berak komentatu digun informazioa
partekatuz edo modu horretan ikusten da, igual kriterioak anoresiaren kriterioak diren edo bulimiaren kriterioak diren. Lehenik eta behin gaixotasun hauetan landu behar duguna da kontzientzia. Gaixotasun hori duen pertsonak kontziente izan behar da gaixotasun hori duela, ze kalte eragin duen beraren bizitzan, fisikoki, psikologikoki, baita beraren inguruan ze kalte izan dituen, eta hori lantzen baldin bada eta pertsona kontziente baldin bada, ja az gaitezke terapeutikoki alde batetik hori lantzen eta lan horretan adibidez emozioak landu eta emozioen regulazioa landu paziente hori ondo egoteko, baita beraiek detektatzea ze momentutan egon daiteke txartoago eta berriro hasi jokaera horiekin eta jateari uzten edo halakoak. Garrantzitsua da jakitea pertsona guztiok desberdinak garela, orduan alde batetik baita ere detektatu anorexia edo bulimia duten beste nahasmendu baten eskutik, horrela baldin bada adibidez anorexia izatea eta baita antsietatea edo depresioa tratamendu farmakologikoa beharko genuke pertsonan oreka bat lortzeko, eta pertsona orekatuta baldin badago eta ondo baldin badago, terapiarekin az gaitezke. Alde batetik terapia individuala edo egin dezakegu pertsona beraren bizitzaz hitz egiteko, emozioaren regulazio egiteko eta dana dalakoa, eta baita ere talde terapeutikoak edo erabili aldai dira, ze azken finean talde horietan mota askotako edo bakoitza bere historia dauka. Batzuk daukat igual beraien gaixotasuna kontrolatuta, beste batzuk justu detektatu diote gaixotasuna, eta bakoitza bere historia partekatzea eta ikustea badagoela jendea anorexia edo bulimia duena, baina kontrolean dagoela eta naiz eta gaixotasuna izan, ez dagoela kalterik edo ez dagoela ezer larririk, hori ere justu detektatu dioten pertsonari laguntza ematen dio. Azken finean, bulimia edo anorexia duten pertsonek argi izan behar dute gaixotasun hau bizitza osoan zehar izango dutela. Hau ez du esan nahi momentu guztietan edo bera bizitza osoan zehar txarto egongo direnik, baizik eta edozein momentutan berpiztu daitekela gaixotasuna. Beraz, hori jakitea garrantzitsua da, baita naiz eta gaixotasun hori izan egunerokotasuna normala egin dezaketela, orduan jakin behar dutena da prozesua luzea izango dela, beraien bizitza osoan zehar gora berak izango dituztela, baina aurrera egiten dela eta profesionalak hemen gaudela laguntzeko edozein momentutan. Nik uste dut familiak naiz lagunek egin behar duguna da gaixotasun hori duen pertsona eta berairen bidean laguntzea eta horregotea eta pertsona horrek sentimendu hori eukitzea, eta gero komunitatea pertsona horiek ez baztertzea eta komunitate barruan sartu eta ez arraro begiratu edo komentario txarrak edo kalte egin alduten komentarioak egin. Baita ere, sare sozialak ditugunok, gure edo partekatzen duguna pixka kontrolatzea eta ez egitea irudi idilikoa, hori egia ez baldin bada, ze azkenean kalte asko egin dezakegu gaixotasun hauek duten pertsonengan.
Prebentzioaren aldetik, badakigu anoresia edo bulimia duten pertsonek haurtzaroan edo nerabezaroan, adibidez ikastolan, nota onak atera nahi dituztela, 10 edo, eta hau ez baldin badute lortzen, ez dakite beraien emozioen regulazioa edo on bat egin. Orduan, irakasleak egin alduena da, jokaera hori, detektatu eta familiarekin kontaktua egin, komunikatu eta baita psikologoetan, ikastoletan psikologoak egoten dira eta ikastolako psikologarekin ere informazioa hori partekatu psikologoak lan egiten hasteko. Baita prebentzioa egiteko egin dezakeguna da ikastoletan nerabezarotik emozioak kontrolatzeko edo formakutsak emon, modu horretan pertsonak jakingo dute nerabezarotik emozioen regulazio hori egiten eta ez da azkenean gaixotasuna igual hor egongo da, baina ez gara garatuko edo behintzak kontrolatuta egongo da. Eta gero, gorputz iduliko hori ez egoteko eta hori zaintzeko edo egin alduguna baita emozioen prebentzioa edo formakuntza bezala, horren formakuntza bat eta aipatu dezakeguna da, azken finean naiz telebistan edo sare sozialetan ikusten duguna ez dela benetakoa eta ez dela egiazkoa eta errealitate bat erakustea ikastolatik edo errealitatea erakustea jendeak ez esateko gorputz idiliko hori eta jakitea zein den errealitatea. Nik uste dut azkenean egin aldezuekuguna da pertsona horiek ez baztertzea eta gure egunean zehar ikustea. Eta gero baita ere igual gaixotasun hori duten pertsonek bizi izan dutena konpartitu ahal izatea, guztio kontziente izateko ze prozesu izan duten eta ze zaila den gaixotasun hori izatea eta igual beraiek ere partekatzea ze momentutan izan behar duten beraien familiaren edo lagunen laguntza gehiago edo ze momentutan behar duten igual pribatutasun gehiago edo guztio jakiteko momentu bakoitzean ze behar duten, ze azken finean guk profesionalak dira eta lagundu dezakegu eta hor gaude gaixotasuna duten pertsonek laguntzeko, baina ez dugu edo igual ez dugu ikasten edo ikusten gaixotasuna gure gorputzean eta ez dugu esperientzia hori eta beraiek partekatu aldut esperientzia hori eta baita profesionalak horren inguruan ikasi. Azken finean gertatzen dena da edo aipatu duguna da gaixotasun hauek duten pertsonek normalean ez dute beraien emozioak ondo regulatzen. Orduan, gertatzen dena da, bizitzako momentu batzuetan ailegatzen da momentu bat, ez dakiguna nola kontrolatu, nola pizkanaka eraman eta ondo sentitu eta ondo egon, eta bertan agertzen diren emozioak ez direnez kontrolatzen antsietate bat edo depresio bat izatera eramaten dute. Eta bertan egin behar duguna da, ez bakarrik anorexia edo bulimia gaixotasuna ikusi, baizik eta baita pertsona hori antsietatea edo depresioa izan dezakela ikusi eta bi gaixotasuna kontutan izan da eta hori jakinda horretan lan egin. Ikuspegi integratu baten lan egiten baldin badugu, kasu horretan profesional askok landu egingo dugu eta oso garrantzitsua da gure artean komunikazio bat egitea. Bakoitzak alduguna aportatuko diogulako gaixotasuna duen pertsonari, adibidez psikologoak egin alduguna da naiz terapia grupala edo bakarkako terapia horretan lan egin, medikuak fisiko edo somatikoarekin zerikusia duten arloa
horrekin bat lan egingo du, baita ere adibidez ospitaletan edo ingresatuta dauden gaixoek anorexia edo bulimia dutenek bereziki igual anorexia jateari uzten diotela, erizainen lana ere garrantzitsua da, kontrolpean momentu guztietan daudelako paziente horriekin, eta baita ere batzutan sonda batzuk, sonda nasogastrikoak deitzen direnak, jarri behar dizkiote gaixotasuna duten pertsonei jateari uzten diotelako, eta ez dutelako ulertzen, ez dira kontziente ze gaixotasuna duten eta ze kalte eragin duen gaixotasuna beraien bizitzan fizikoki nahi psikologikoki. Orduan, hori lantzeko lehenengoko pausuak igual horiek izaten dira. Baita gizarte langileak familiarekin edo komunikazioa egin dezake eta ze ospitalean lantzen dena, medikuak, psikologoak, naiz gizarte langileak familiarekin partekatu eta baita ere gaixoarekin partekatu, gero ikasi dena edo ospitalean landu dena etxera eraman ahal izateko eta etxean ere horrekin batera lan egin eta guztion artean lan egin. Ze azkenean ere talde horretan profesionalak daude, baina baita ere dago familia eta baita ere dago gaixotasuna duen pertsona. Orduan guztion artean lan egin behar dugu gaixoa ondo jartzeko, oreka bat lortzeko eta oreka hori denboran zehar aurrera eramateko. Kasu honetan, nik uste dut bulimia edo anorexia duten pertsonek norbaiten laguntza izan behar dutela, adibidez psikologo baten laguntza, pausu batzuk izateko eta pausu horiek aurrera eraman ahal izateko. Anorexia edo bulimia bizitzan zehar beste momentu baten izan baldin badu, pertsona horrek gaixotasunaren kontzientzia izan beharko du eta horretan lan egin denez, bera izan behar da detektatzen duena edo igual arrisku faktoreak detektatzen duena eta momentu horretan psikologaren gana jo edo igual ondo baldin badoa edo eta emozioak kontrolatuta baldin badaude, familiarekin hitz egin, gertatu dena partekatu, sentimenduak edo partekatu eta zabaldu kontzientzia hori lortzeko eta pertsona hori lan egiten hasteko ze bere esperientzia, aurreko esperientzia bertan izango du. Azkenean hori terapian landu beharko da, oso garrantzitsua da psikologaren eta gaixotasuna duen pertsonen arteko lana momentu hauetan, ze lortu behar duguna da errealitatea eta pertsona jakitea ze momentutan dagoen eta nola den beraren gorputza eta irudi reala. Horretarako adibidez baliabide desberdinak erabili ditzakegu, psikologoek badaukagu batez batzuk irudi korporala ikertzen dituenak, orduan pertsona ikusi ahalko du ez bere gorputza bera, baizik eta irudi baten edo paper handi baten nola ikusten duen beraren gorputzaren irudia eta nola den errealitatean bere gorputzaren irudian. Horrela lortu ahal dugu pazientea kontziente izatea eta ez hori bakarrik eta baizik eta objektibo edo marka batzuk jarri. Modu horretan lan egin ahal dugu gaixoarekin eta objektibo edo marka horiek lortzerako ze egin behar dugun planteatu eta aurreikusi paziente horrekin pazientea nola den ikusita eta beraren baita ere familia edo familiarekin eta lagunekin duen erlazioa ikusita eta planteatu ze gauzak aurrera eraman ahal ditugu, baina oso garrantzitsua da beti emozioak lantzea. Hamabigarren gaia, bulimia eta anorexia. Adrian, eta jakingo al zenuke anorexia eta bulimia definitzen?
Ikuste dut baietz, anorexia zure gorputz irudiaren pertzepzio okerra izatea da, zure gorputza gizenagoa ikusten duzu ez, baina realitatean zuk oso argala zaude. Eta adibidez, hori jateari edo pisua irabazteari ikara izaten diozu, eta orduan jaterakoan edo elikatzerakoan joera arraroak izaten dituzu, hori dela uste dut. Eta gero bulimia, nik pertsona bat izan duen bulimia ezagutzen dut, eta bere kasuan, gertatzen zena zen, momentu batzutan asko jaten zuela, gero errudun sentitzen zela, eta errudun sentimendu hori kentzeko botak egiten zuen edo horrelako gauzak. Eta hori ezen osasuntsua. Eta zure lagun batek anorexia edo bulimia duelaren susmoa izango bazenu, zer egingo zenuke? Nik uste dut hoberena dela berarekin hitz egitea, eta baita ere bere familiarekin hitz egitea. Zertarako, beraiek kontziente izatea zer gertatzen den, eta profesional batera joateko. Eta zure ustez lagun batentzat erresa da komunikazio hori edukitzea? Ez, nik uste dut, aldrebes, oso zaila dela, zeren dependitzen zein guruan egiten duzun, agian gaizki hartu aldezake, eta orduan justu efektu kontrarioa lortu aldezakezu. Orduan, uste dut oso ongi pentsatu behar duzula, noiz eta nola egin behar duzun hori. Eta zure ustez, zer du eragin gehiago anorexia edo bulimia izatera eramaten duen pertsona batengan? Gizarteak edo norberak dituen ideiak? Nire ustez, gizarteak da eragin gehiena daukana. Mundu guztiak ditu sare sozialak edo telebista, eta hor ikusten dugun itxurak normalean argalak edo finak dira, ez? Gero hori, beste alde batera, egia da bakoitzak alduen bezala kudeatzen du hori, eta agian pertsona ezberdinak obsesionatu aldira gauza ezberdinetaz. Ni adibidez bi neska ezagutzen ditut biak anorexia izan dutenak eta jarraitzen izaten dutenak, baina kasu honetan edo momentu honetan oreka bat edo oreka momentu baten daudela esan dezakeguna. Baten kasuan gaixotasuna detektatzea zaila izan zen, beraren arropa aldatu edo janzteko era aldatu zuelako eta arropa handiagoak erabiltzen zituelako, eta modu horretan beraren inguruko pertsonek ezin zuten identifikatu pertsona hori gorputza aldatu egin zela eta arriskuan zegoela, eta baita ere bi pertsonek kirol asko egiten dute, eta normalean momentu honetan ere, naiz eta oreka baten mantendu, kirola egiten dute. Gauza da, ez dutela kirola kirola asko egiten, baizik eta normalean egin dezakegun kirola egiten dute. Batek egin duena da, edo beraren prozesua psikologo partikular batekin eraman du, eta denborarekin bat, eta beraren emozioen erregulazioa lortzuz gaur egun ondo dagoela esan dezakegu, eta gero beste pertsonak ez ditu ingresurik izan, baina bai egon dagoela zentru baten, non egun guztitan joan behar zen gozaltzeko, bazkaltzeko edo afaltzeko. Zentru horretan pertsona gehiagorekin egoten da, psikologoak daude, talde profesional talde handi bat dago, non beraiekin lan egin duen, eta lortu dutena da oreka hori lortzea. Psikologoekin egun guztitan harremanetan egoten zen, eta gero terapia grupaleak egiten zituzten, eta baita ere elikadura zaintzen zuten, eta nutrizionista bat izaten zuten leku horretan, baita ere elikadurarekin erlazioa nahasmendua denez, elikadura ere eta elikadura arloan formatzeko edo formakuntza partekatzeko gaixotasun hau duten pertsonekin.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.